izatea, bueno, ba, bai kurtso politikoaren helburu nagusiak eta baita, bueno, emanda genituen ba, lanildoak edo bete ditugula, horretan zintxoak izan gara, igual zintxoegiak, zen hortik kanpo ez dugu ez eregin, hain zuzen ere, ba, denborari gabe geratu garelako, ez? Zeren, bueno, ba, ez da egia esateko ikamikarik egon, baina bai eztabaida, ez? Eta ordun eztabaida interesgarria eta bueno, justo ba denbora izan dugu ba zuek antolakuntzatik aipatutako edo proposatutako hildoak edo bueno, pauso hoiek emateko, ez? Orduan ba gauzaren batea aipatzearren, ba zehazki, ba esan dezakegu adibidez nortasun ageriarena ba garrantzia izan duela solasaldian, hau da ena edo bueno, euskal nortasune agiriarena, eta ez bakarrik agiria ateratzearena, baizik eta batez ere agiri horri ba, bide ematea, ez? Eguneroko bizitzan, ba, gure nortasun agiria erabiltzea, ba, gure erosketak, eta gure eguneroko gauzak egiteko eta bar, ez? Bueno, beste hainbat gai egon dira, baina horrekin hasi gara eta denbora desentegon gara horrekin. Eta azkenik, bueno, esatea, ba, ideia nagusiena edo, ba, izango litzatekeela gure taldetik, gure nazio simboloen taldetik, ba, guztioi batzen gaituena topatu eta erabili fronte zabala osatzeko nazio simboloen inguruan. Hau da, batzen gaituena, bilatzea eta hortik aurrera ba, balan egitea. Eta